Gaurtik eta ostirala arte, Bilbao Exhibition Center aretoan zita azoka ospatuko da. Honetan 800 enpresa ezberdinak biltzen dira, beraien produktuak eta aurrerapen teknologikoak aurkeztuz. Gaur goizeko inaugurazioan berriro ere internalizazioa ezinbestekoa dela islatu da. Jakitunen ustez, enpresentzat merkatuak zabaltzea derrigorrezkoa da. Zita soka honetan, Sprik ere berestan du. Honetan laguntzak nola jasotzeko informatzeaz gain, bezeroen harretan nola hobetu den azaltzen da. Berrikuntzen artean, telefono zenbakia eta posta elektronikoa bateratzea azpimarratua izan daiteke.